dalako AX karratu gehi BX gehi C, kasu honetan B0 da eta C0 da. Beraz, geratzen diaku, bakarrik I behar den X karratu. GeoGebraren bitartez be irudikatu alduzue eta hause da daukaguna. Funtzioaren ezaugarriak aztertzen badoguz, bueno, ikusten dugu. Funtzioa, bere definizio eremua, direla erreal guztiak. Ibilbidea, zerotik infinitora arte. Funtzioa jarraia da, ez deko etenik, jarraia da. Bi adardekoz, bata berakorra da, eta bestea gorakorra da. Eta punturik garrantzitsuena hemen dago. Puntu hori da erpina. Beti, hasiko gara eraikitzen parabola bat erpinaren gainean. Erpinak markatzen dozku simetria ardatza. Parabola guztiak simetrikoak dira. Hori izan nahi dau, hori. Kasu honetan, simetria bikoitia deko, I ardatzarekiko, baina gero ikusiko dugu parabolak egona direla desplazatuta. Baina simetria ardatza bat badaukie. Tolostu egiten badugu simetria ardatzatik berdinak dira. Bueno, honek izango ziren apurret ezaugarri orokorrenak. Hola, tita batean ikusita. Ikusten duzue parabola bat hor erdian? Bai, ez da? Bale, ondo. Bueno, hause, badago interneten ipinotzuek, Googleen ipinotzuek, da PET ipintzen dago, bai? PET da horri bat, non enbeste aplikazio dagoz, fizikarako, matematikarako, enbeste tarduetan. Bueno, eta hemen ikusten dugu erdian parabola, eta hemen eskumaldean daukaguz mando batzuk. Orduen, hemen daukagu parabola dela I berdin AX karratu gehi BX gehi C, eta hemen nik mandoak mugitzen joango naz, eta ikusiko duzu zelan parabola aldatzen den. Momentu honetan daukaguna da I berdin X karratu, bai? Ze A da bat, ez, parkatu. Bezurra. Hau da. Hau, mugitzen daz mandoak, hortze. Orduen, B0 da eta C0 da. Bai. Orduen, hasiko naz A mugitzen. A mugitzen joango naz, eta ikusiko dugu ea zer gertatzen den. Orduen, haren balioa handitzen noanean, ikusten duzu, A handitzen doa, A5, 6, zer gertatu jako parabolari? Estutu dala. Hori da, estutu egin dala. Arinago egiten da gorakorra eta berakorra. Estutu egiten dala. Orduan, A handitu egiten denean, estutu egiten da. Manoa jeisten. Zabaldu egiten da, heldu arte, A berdin 0-ra. A berdin 0-on, azken baten daukadana da I berdin 0. Eta I berdin 0 da ekuazioa. Kasu honetan daukadana da I berdin 0, zuzena. Edo X ardatza kasu honetan. Piniko dutzadaz balio negatiboak. Zer uste duzue pasako jakola? Zer uste duzue? Erantxa joango da. Best alderan. Hori da. Lehen aurra sana, orain ganbila da. Erpina ez da mugitu. Eta balioa, zenbat eta negatiboagoa izan, esan daigun, bere balio absolutua, zenbakia handiagoa denean, jarraitzen dau, estuago egiten. Ados? Orduen, zelan idazten dugu hori, ze ondorio deko honek? Bueno, pues esan daigun. Positiboa denean, aurra da, hori da, lehenengo ondorioa. Hau, idatzi, bale? A, negatiboa denean, ganbila da. A, 0 denean, ez da parabola, da zuzen bat. Bueno, eta orduan esan dugu, haren balio absolutua, zenbakia bakarrik ikurbarik handiagoa denean, handitzerakoan, parabola estutu egiten da. Estutu egiten da. Bai? Ondo? Esti. Bai. Baina, zuk
A, B eta C ez dozu erreferentzia moduan erabiltzen. Porque igotzen badozu ez dago puntorik que lo markan. Osa, igotzen dozuna. Ez dut ulertzen. Osea, zu ia badakizu, bosta badakizu ze puntutan egongo dan, pero zuk A handitzen baduzu ez dago erreferentziarik, no? Vale, A, esan nahi dut, nik marrasten badok I berdin X karratu parabola, gero ikusiko duzu zelan marrasten diren, bai? Baina marrasten badot parabola hau, bai, dikot hauze. Baina marrastu behar badot I berdin bost X karratu, lortuko dodana, izango da, beste parabola bat, estuagoa dana. Hori bakarrik. Orduan, ze influentzia deko A koefizientea? Pues parabola esango dara estuagoa. Bakarrik hori. Haura, lehen zuzena aztertzen genduanean, vale? Zuzena aztertzen genduan M eta N. Vale? Orduan, malda aldatzerakoan, zer gertatzen zen? Pues, zuzenaren inklinazioa aldatzen zala. Edo N aldatzen bagenduan, zer gertatzen zen? Pues, zuzenaren ordenatua jatorria aldatzen dela. Orduan, ze influentzia deko, edo ze eragina deko A koefizientea? Parabola lortuko dugula estua. Momentuz ez gara sartu puntuetan. Vale. Vale? Ondo, gehiago. Ikusiko dugu ze eragina daukie B eta C, vale? Hasiko gara C-tik. Vale, geratuko naz parabola honekin, hau da X karratu parabola, eta aldatuko dut C. Orduen, C handitzen doanean, ditu gertatzen dugu. Vale? Eta C balio negatibo bat hartzen badau, berantza desplazatzen da. Vale? Beraz, parabola jarraitzen da berdina izaten, baina desplazamendu bat dago. Vale? Iardatzean. Ados? Bai. Vale? Orduen, hori idatziko dugu. Idatziko dugu C, vale? Zerekin parabola desplazatu egiten dela iardatzean. Eta igual egin alduzue. Hau bada I berdin X karratu, hau izango da, adibidez, I berdin X karratu gehi bi. Hau da bi. Zakita oso ondo ulertzen da. Demagun daukagula I berdin X karratu, eta I berdin X karratu gehi bi. Egingo dugu balio taula bat. Ikus daizuela zer gertatzen jakien puntu bakoitzari. Orduen, imaginatu, irudikatu behar dugula I berdin X karratu. Hartzen dugu puntu bat, 0, eta ordezkatzen dugu. I berdin 0 karratu, 0, bale, oso no. X berdin bat. Izango da, I berdin bat karratu, bat. Minus bat. Minus bat karratu, bat bebai. Guazen beste parabola da. I berdin X karratu gehi bi. Hartzen dugu puntu berdina, X berdin 0. Kasu honetan izango da, 0 karratu 0, gehi bi. Duen, bi. X bat bada. Lehenengo puntua aldatu egin da, bale? Lehen 0 sana, orain da bi. Bigarrena, X berdin bat. Bat karratu bat, gehi bi, 3. Aldatu da, ordenatua, ia. Minus bat, minus bat karratu bat, gehi bi, 3. Orduan, zer gertatzen da, punto guztiei desplazatu betu. Egiten dut hau, marrastuko dut hemen, eta hemen daukagu bat, bai? Minus bat, bale? Hemen agertzen direna. Orain, irudikatuko dut bestea. C bidenean, orain desplazatu egin da, eta X bat zena, orain da, bat 3. Puntu guztiek desplazatzen dira bi unitate. Ados? Bai? Bueno, orduan, hori izan da C. Orduan, C eraginadeko
I ardatzean. Eta B. Bazen B ikustera. B komplikatuagoa da ikusteko. Bale, orduan, ipitzen dut hemen. C0, bai. Eta mugitzen dut B. B. Zer gertatzen jako B? Zer eragina deko B? Zer aldatzen da? Lekua. Lekua. Aldatzen da hori, bai. Eta aldatu egiten daia erpina. Orduan B, eragina deko ja erpinean. Eta zergaitik deko eragina erpinean, orain ikusiko dugu. Orduan B, desplazatu egiten dela parabola guztia. Eta ezin da desplazatu gorantz? Barkatu, ezin da? Desplazatu gorantz? Bai, baina desplazatzeko gora zer egin behar dugu? Ze aldatu? Bai, orain aldatu aldatana, bai? Denak aldatzen badoguz, bai? Desplazatu egiten da erpina eta baita zerekiko. Bale? Bueno, hau da orokorra. Bale? Beno, goazen irudikatzera. Hau da idei orokor bat izateko. Bueno, atxinduko dutana. Orduan, hemetik eratu behar zariena da batez be haren eragina. Esan dugu, A koefizientea, zenbat eta handiagoa egin, estuagoa dela. Bale? Hori gauza bat. A positiboa bada, aurra. A negatiboa bada, ganbila. Eta zerekin, gora eta bera egiten dugula. Bale? Hori da gehien baten, jakin behar dugula. Bale, aterako nazemetik. Parabola irudikatzerakoan, honek dira jarraituko duguzan pausuak. Orain azalduko dutzuet bizkor batean eta gero hasten gara martxan, bale? Esan dugu punturik garrantzitsuena dela erpina. Eta beti eraikiko dugu parabola, erpinaren inguruan. Baina, lehenengo gauza kalkulatuko duguna, honek izango dira puntuak, lehenengoa, 5 puntu izango dira. Lehenengoa, parabola aurra edo ganbila dan. Aurra edo ganbila dan jakiteko, aztertuko dugu A koefizientea. A koefizientea, kasu honetan, bat. Bat positiboa denez, aurra da. Orain ikusi duguna, esan dugu. Aurrak eta ganbila. Hori da lehenengo gauza. Horrek, esaten dozko aurra edo ganbila den, eta gainera, erpina maksimo bat edo minimo bat bada. Nik ataratzen badot erpina hemen dagoala eta badakit aurra dala, badakit parabola gainetik egongo dala. Baina ateratzen badot erpina eta ganbila bada, badakit parabola azpitik egongo dala. Badakit ze puntuak bilatzera joango nazen. Bigarren puntua izango da erpina kalkulatzea. Eta horretarako formula bat dago. Izatez, erpina kalkulatzeko deribatuak erabiltzen dira. Baina hori datorren urtean etorriko danez, laugarren mailan ikasten da erpina kokatzea formula baten bidez. Eta formula da erpinaren ekiza dagola minus B zati bian. Beraz, kasu honetan, erpinaren ekiza egongo da. Minus B da, B da minus lau, beraz, minus lau, zati bi, bider A dara bat. Beraz, lau zati bi, bi. X dago, bin. Eta kalkulatzeko erpinaren ia, hartzen dugu lortutako bali hori, X-a, eta eroaten dugu parabolaren adierazpen algebraikora. Beraz, bi karratu, lau bider bi, gehi, iru. Lau gehi iru zazpi, sortzi, minus bat. Beraz, erpina dago, bi minus batean. Eta, hau zera. Momentuz ez kopiatu, gero egingo dugu, hau da, azaltzen dago apurret orokorrean, eta gero azten gara aspirazio. Esti? Bai. Zer da X, E eta I, E? Bale, bakarrik ipintzen dut erpinaren X-a dala adierazteko. Hau ez da beharrezkoa bez, Z puntuaren X-a eta I-a dana adierazteko, erpinaren adalako. Bale, hori kalkulatzen dugunean, jakingo dugu, dakigunez parabola simetrikoa dela, irudikatu aldugu bere simetria ardatza.
eta zuzen vertikala denez, badakigu zuzen vertikalen ekuazioak direla x-ekin. Orduan, bere puntu guztietan x balio dau, bi. Beraz, zuzen vertikala da x berdin bi. Eta hori da bere simetria ardatza. Hemen ipintzen da x berdin minus b zati bi a, baina eskenean da erpinaren balioa. Orduan, erpinaren x-a. Hori kalkulatuta dagoanean, joango gara parabolaren eskeletoa osotzera. Orduan, horretarako, garrantzitsuak dira ardatzekin ebakitze puntuak. Kalkulatuko dugu x ardatzarekin ebakitze puntua, hau eta hau, simetrikoak direnak, eta gero kalkulatuko dugu y ardatzarekin ebakitze puntua. Hauze. Honekin, kalkulatu aldugu bere simetrikoa. Hauze. Eta ia puntu hauek daukagunean, eta parabolaren arabera, segun eta zelan dagoan kokatuta ardatzekiko, joango gara puntu gehiago ateratzera. Eta horrek puntuak egingo dugu balio taula baten bitartez. Orduen, lehenengoa aurra edo ganbila dan, gero erpina ateratzea, erpinarekin simetria ardatza, ardatzekin ebakitze puntuak eta gero balio taula. Hori izango da... Ez dutzuet esan, baina Moodleen ipini dutzuet, lehen uste dut ipinita egoala, deskargatu teoria eta hor dagoz puntuak. Hau zebera dekozue argazki berdina, dekozue apuntetan. Ez borratu, mesedez. Hala ere, hau pantailazo egiten dut eta gero bilatzen dutzuet. Esti. Bai. Esan dozu, erpinaren ostean zer egiten dugu? Erpinaren ostean simetria ardatza. Hauze. Hauze. Bale? Bale. Orain joango gara egiten eta betu lortuko duzu, Hau da oso orokorra. Bost pausu, eman behar duzu. Bale. Kentzen dut? Kendu daiket, bai? Ez. Orduan, ataratzen dozunean, x ataratzeko formula bardina, bakarrik egiten dozu x atara, no? Zein, erpina ni eso? Bai, con el minus b zati bi a. Bai, bakarrik erpina. Eta horri esker ataratzen dozu simetria ardatza, no? Hori da, klaro. Ze erpinan, simetria ardatza beti pasatzen da erpinatik. Vale. Bale? Orduan erpina behin atarazkero, irudikatzen dugu simetria ardatza, eta gero ja ardatzekin ebakitzen dut. Venga, aurrera. Bale, orduan, egingo dugu parabola hau. Beste klasean, beste parabola bat egin dut, eta orduan gero osotuko dut honekin eta bestearekin bideotxu bat, eta bebai eskegiko dut, Moodleen badakizu orain sortu doala hor grabaketa leku bat, eta hor klaseak eskegitzen doa sortzen. Orduan, gure baduzu beste eredu bat ikusi, beste enan ikustu dut errezago urten dara. Orduan, daukagu parabola hoia, hasi behar sari ezuek egiten, nirekin batera, baina kopiatzen. I berdin, 2x karratu, gehi 8x, gehi 6. Lehenengo gauza idatziko duzuena, izango da hau. Parabola aurra edo ganbila den. Hau ez duzue kopiatu behar. Hau da teoria, idazten da, baina. Lehenengo puntua, aurra edo ganbila, hau bai. Orduen, gure kasuan, A, bi da. Bi positiboa denez, edo 0 baino handiagoa denez, esan nahi dau, aurra dela. Beraz, aurra izaterakoan forma hodeko, eta esan nahi dau, erpina izango dela minimo bat. Beraz, parabola bere gainean eraikita egongo dela. Bigarren pausua. Erpina. Bale. Hau, ez duzu ezetan kopiatu behar. Erpina bai, bigarren pausua erpina, orduan dinogu. Zelan kalkulatzen dugu erpina? Formula bat daukagu. Formula hori da minus b zati bi a. Ordezkatzen badugu, minus 8 zati bi bider bi.
Beraz, minus lau. Kalkulatzeko erpinaren ia edo erpinaren ordenatua, ordezkatu behar dugu balio hau, minus lau, Esti. esan. 8 zati lau da Eta bi. minus bi. A minus bi. Ontso. Bai. Eskerrik asko. Lapsus. Minus bi. Vale. Orduan, eskerrik asko. Minus bi. Olakoak gertatzen dira, bai? Orduan zer gertatzen da? Pues imaginatu nik ipini doala minus lau, aterako terpin eta azaldu gotzuet ditu, olako gauzaten aurrean zer gertatzen da. Bale, orduan, ondo dago, minus bi, ordezkatzen dugu, orduan bi, bider minus bi karratu, gehi 8, bider minus bi, gehi 6. Beraz, bi, bider lau, ken, amasei, sei, beraz, hau da, 8 betzen, minus bi. Beraz, erpina, minus bi, minus bi. Vale? Orduan, orain, egin behar duguna da, ateratzen dugu zanean balioak, zenbakiz, gero grafikara joan eta kokatu. Ze grafikoan ikusten gara erratu bagara. Imaginatu, nik hemen atera doala minus lau, eta erpina ateratzen dela beste leku batean. Gero ikusiko du gauzak ez direla ondo agertzen. Minus bi, minus bi. Erpina, minus bi, minus bi. Vale. Orain arte ulertuta? Bai. Vale. Orduan, zein zan urrengo pausua? Moratzen duzuen? Ardatza. Simetria. Simetria ardatza hori da. Simetria ardatza. Bueno, simetria ardatza, bai, hemen formula gertzen da, baina azkenean formula da erpinaren x-a. Erpinaren x-a dago, x berdin minus 20. Irudikatzen badugu. Hori da, badakigu zuzen vertikal bat dela, eta zuzen vertikalen forma da x-en balioa emotea. Beraz, x berdin minus 2. Listo. Bueno, ondo, jarraitzen dugu orduen. Ezabatu daiket, erpinarena? Bai. Bai. Ezabatzen dut? Bai. Gero esan duzu bidaliko dozu zara, ezta? Bai, ditu. Bueno. Baina ez zuek bidali behar doztezu, bai, Bai, ariketak. Vale. Ezabatzen. Vale, urrengo pausua zein zan? Ebaki puntuak. Vale, hori da. Ardatzekin ebakitze puntua. Listo. Ardatzekin ebakitze puntua. Orduan, hasiko gara eskeletoa osotzen. Badakigu nongo dagoan kokatuta, erpina, esan dugu aurra dala, beraz, erpina da minimo bat, beraz, badakigu gorantza joango dala parabola. Bale, orduen. Dinogu, ardatzekin ebakitze puntuak. Ardatzekin ebakitze puntuak. Bueno, orduen, lehenengo, i ardatzagaz. Gorriz, hau dena idatzi behar duzu, i ardatza. I ardatza zuzen vertikal bat da. Eta zuzen vertikala bezala, bere ekuazioa da x berdin 0. Hau aurreko gaitik dakigu. Orduen da, x berdin 0. Orduen, kalkulatu nahi dugun azkenean da, zuzen vertikala eta parabolaren arteko ebaketa puntu hori. Hori da kalkulatu nahi duguna. Beraz,
azkenean gauz sistema bat ebazten. I berdin 2x karratu gehi 8x gehi 6 eta zuzena. Azkenean sistema bat da. Gorriz ipini nahi dut beti idatzi behar duzuena, bale? Ez banaz liatzen gehiagik. Bai. Orduen, sistema hori ebazten dugu, erreza, x0 ordezkatzen dugu, orduen, lortzen duguna, da, I berdin, 2 bider 0, karratu, gehi 8 bider 0, gehi 6. Geratzen gara, 6 gaz. Beraz, I berdin 6. Beraz, zein da ebakitze puntua? 0, 6 puntua. Eta kokatzen dugu. 0, 6 puntua, hau zera. 0, 6. Esti, Bai, isa, beti jarri behar dugu isa bardin 0. bai, bai, Ez dugu jarri behar i bardin 0. Ez, I ardatza da zuzen vertikal bat, eta bere ekuazioa da x berdin 0. Bueno, Bere puntu guztietan x balio dela 0. Orduan, zuk azkenean zagoz kalkulatzen, zenbat balio dau parabolaren puntua x0 denean. Zenbat balio dau parabolaren ia, hobeto esan da, x0 denean. vale. Bai, x0 denean, non ebakitzen da parabola. Vale. Urrengoa. Momentuz ondo? Bale, puntu hori Itxaron, dau. Eskendu, mesedez. Ez dut kendu. Markatu? Aldera bat daukate. Mau, nor dago hitz egitera. Ia. Naya Santos. Naya Santos. Dela A uste. ver, esan nahi da. Gauza bat, beti izango da, puntua beti izango da C, ez duzu egin behar kalkulo guztia, azkenean X izango da beti 0, orduan, Bai, oso. bakarrik da C. Bai, beti geratzen gara zegaz, x0 eta f0. Bai, beti da C. Bai. I ardatzarekin ebakitze puntua, beti da 0C puntua. Bai, oso ondo. Bai, pinan duzu horrela. Bai, urrengoa. Puntu hau daukagunez, atera daikegu bere simetrikoa. Naia, zuk hau igual eman da dekozu, ez da? Naia? Hello, Naia? Bai, Zuk igual hau eman da dekozu, ez da? bai, gauza batzuk bai, beste batzuk ez. Bale, orduen, 0,6 puntuaren simetrikoa kalkulatuko dugu, orduen, neurtzen duzu edo begiratzen duzue grafikoan ze distantziatara dagoan simetria ardatza, bi unitate, eta beste aldean berriro, beste bi unitate pintzen duzuez, eta hor lortzen duzue bere puntu simetrikoa, dala, -4, 6. Orduen, ipiniko S puntua simetrikoa dalako, -4, 6. Koguz bi punto. Bale. Bueno, orain, I ardatza. Hoi parkatu X ardatza. Bale. X ardatza da zuzen horizontal bat. Eta zuzen horizontalaren ekuazioa da I berdin 0. Bere puntu guztietan I balio da balakau 0. Ordezkatuko dugu I berdin 0 parabolaren ekuazioan. Orduan hemen berdintze metodoa erabiltzen dugu, orduan dekogu 0 berdin 2x karratu, gehi 8x gehi 6, ebatzi egiten dugu, gure baduzue hau ekuazioa ebastea da, orduan ekuazioa ebastea denez, nahi baduzue, zati bi egiten duzue, eta orduan x karratu, gehi 4x gehi 3. Ekuazioa ebasten ari garelako, eta berdintzen dagoza 0 gaz. Inork ez dagiala hartu mesedez hasieratik parabola eta esan hau berdin x karrat, esan hau dala I berdin x karratu gehi 4x gehi 3. Hori astakeri bat da, bale? Eta i zati bi bardin x karratu Hori da. hori bai. Baina I zati bi ja ez da parabola. Parabola da I berdin, funtzioa. Orduen, hau egiten baduzu da hemen 0 bat daukagulako. Ados? Orduan, -4, plus minus, erro, amase, -4 bider 7, bider, txabar. Txu, etxaran, nago ordezke, nago nazten bat eta bestea.
minus lau bider iru. Hori da. Zenturia. Bale, orduen, lortzen duguz, bi balio x-entzako, minus iru, eta minus bat. Bale, orduen, i 0 denean, x da minus iru eta minus bat. Beraz, hortik, daukaguz, bi punto. I0 eta I0. Puntuak dira, ez dakit non idatzi ja, betetzen ari da. Minus iru 0 eta minus bat 0. Puntu garrantzitsuak horrela. Eta grafikora noa, minus iru 0 hau da, eta minus bat 0. Hau da. Hemen, fijatu behar naz, bi puntu hauek simetrikoak urten jatazala. Gogoratzen duzu zelan hasieran erratu naz erpinarekin? Gogoratzen duzue? Imaginatu erpina txarto kokatu dugula. Eta nik ipini dudala erpina hemen. Adibidez, hau berdez. Txartzen dut apur bat igual? Dale, imaginatu erpina txarto kokatu dudala, eta ipini dudala hemen. Pues ja konturatuko nintzen, honek puntuak ez doaz bat erpinagaz. Hemen badekot simetria ardatza, erratu naz. Horregatik, garrantzitsua da, zuek kalkulua egiten duzuen einean, joan grafikora eta irudikatu puntuak. Zorrela, joaten zarie kontrastatzen edo konparatzen egiten ari zariena ia zentzua dekon edo ez. Ulertuta? Vale. Sí. Esan? Nondik atara dozu minus lau, koma sei, en plan. Bale, ontzenu, hau esabatuko dut. Bale, orduan, nondik atera dut, minus lau, sei. Atera dugunean, i ardatzarekin ebakitze puntua, 0,6, dakigunez parabola simetrikoa dela, honen puntuak badeko bere simetrikoa beste aldean. Orduan, neurtu egiten duzue, zenbat unitatetara dago, bi unitate simetria ardatzera, beraz beste aldera beste. Denek daukie simetrikoa, hemen bebai. Distantzia bat bada, beste aldean bat. Eta hau konparatute. Ez bada simetrikoa, zeo zer txartu egin dugu. Bueno, ondo? Venga, azkenean, faltaiakuna da balio taula bat. Eta hau ja, segun eta ze parabola daukagun, tokatuko jakuz balio taulan puntu gehiago ateratzea edo ez. Helburua da, eskeletoa, ondo zututa egotea. Ondo naz, ezabatzen hau apurka-apurka, mantentzeko parabola. Ordu batetan neko gaztez. Baina oraindik falta da orduen bat, ez da? Bai, joe, laupa. Zer da, azterketa edo zer da? Klasea. Bale, orduen lasai. Ondoz, itziko zaituet, lasai irune. Bale. Bueno, eder beti urteten da berandu, así que nik behurtu nahi naz berandago, Bai. Ia, bale, orduen orain, faltaiakuna da balio taula bat. Epa. Bueno, ez dut ipini. Bueno, bosgarren pausua, izango litzateke balio taula. Vale. Orduen, X eta Y. Eta orain egingo dugu, zuzenetan egiten den bezala. Eman X-i, balioa, bale? Orduan, hemen puntu garrantzitsuena erpina da. Orduan, kokatzen dugu erdian, erpina, minus bi, bale? Eta joango gara goitik eta betik eraiki.
esagatuko dut. Bale, orduan, nondik interesatzen jaku balioren bat ipintzea? Pues bueno, erpinaren inguruen interesatzen jaku. Askotan egiten duguna da, hartu eta hau badekogu, pues balio da, jazta. Bueno, segun eta ze gauzetarako, ikusiko zuet horren urtean, igual behar bada kasu batzuetan, nahikoa da, nekin. Momentuz ez. Orduan, hau borobiltzua izan behar denez, ez egin inoiz ona triangelu bat balitz esan. Hau ezin da izan plan zorrotza, borobildua egon behar da. Orduan, interesatzen jaku hortik puntoren bat kokatzea. Adibidez, -1,5. Orduan, -1,5. Eta kalkulatzen dugu, ordezkatzen dugu, 2 bider -1,5 karratu, 8 bider -1,5, gehi 6, kalkulagailuan, egiten duzue, -1,5, bider 2, 1,5 bider 8, honek ematen duzku, -1,5. Bai? Ondo. Orduen, -1,5ean, -1,5. Bai. Kokatzen dugu puntua, gutxi gora bera, hemetik. -1,5. Eta ipintzen dut puntu eta koma, zenbakia markarra dalako, desberdintzeko komak eta... Bale. Orduan, bere simetrikoa, eta orduen, dago, ze distantziatara dago simetria ardatzatik? 0,5. -1,5. Beraz, beste aldea, bebai, 0,5. Beraz, hori da. -2,5ean, eta ordenatua, bardina. Ze distantziatara dago erpinatik? Pues 0,5era. Biek, distantzia berdinera erpinatik, simetria ardatzera. Eta ordenatuak berdinak dira. Ondo? Bai. Venga, beste bat kalkulatuko dugu. Ia. Hau, esagatuko dut. Epa. Hauze. Zotitzilekoa ez naz konturatu. Venga, orduan. Orduan, orain, kalkulatuko dugu beste punto bat. Demagun, ez dakit, nik uste dut hemen erditik -0,5etik, adibidez, hemetik puntoren bat falta iakula, bai. Orduan, izango zen, -0,5ean, orduan, ordezkatzen dugu, I berdin, -0,5 karratu bider 2, gehi 8 bider 0,5, gehi 6. Eta honek emoten duzku, 2,5. Orduan, puntua da, -0,5, 2,5. Eta bere simetrikoa, hemen dagoan distantzia, da unitatea eta erdi. 1,5, beraz beste aldean, 1,5 bebai. Esti? Bai. Aldozu probatu irurekin, osea, x berdin iru. Bai. Baina x berdin iru, x berdin irun. X berdin iru behitu, joango jatzu, Ez que moten dit 58. Claro, izan daiteke. Ez que parabola oso bizkor handitu egiten da. Orduen, horregaitik joan behar zara, pausuz pausu irudikatzen. Kalkulatzen dozu puntu bat, non interesatzen jata, emetik. Ze berehala joango jatzu gorantza. Beti zertu behar dozu, adibidez, biren tartean, osea, parabola puntuen artean, no? Bai, hori da. Vale. Orduan, horren konturatu naz, lehen puntu hau ez dela irudikatu, hau zen.
minus, minus 2,5 minus 1,5 ez doala irudikatu grafikoan. Bueno, orduan, orain, atera dodan balioa, izan da, minus 3,5, 2,5. Hau, egia esan parabola nahiko deserosoa da, zenbaki hamartarrak direlako. Beti ez da horrela gertatzen. Orduan, egintzen dugu, minus 3,5, 2,5. Hemetik ona, simetrikoa da, eta distantzia dago 1,5-era. Bueno, pues, nik uste dut nahiko ondo dago, ala bakarrik orain frogatuko dut x berdin batean, adibidez. X berdin baten, eta ordezkatuko dut, bat karratu bider bi, gehi 8 bider bat, gehi 6, eta hau da 16, eta niri, behintik behin, ez jata sartzen. X bat denean, i 16. Eta bere simetrikoa, distantzia izango zen iruko distantzia, bai, batera, izango zen irukoa, beraz beste aldera, minus 5, 16. Behar bada zuen kuadernoetan sartzen da, baina niri ez jata sartzen. Orduan, nik hartuko neukeia parabola hau, bueno, ja eginda bezala. Ja puntu hori gainera 16-rena kokatzen baduzue, perfecto. Eta orain, bueno, apurka, pues marrazten noa. A pulso. Niri egia esan, tablet honetan, ez dakitzen aterako diatan. Aspiro. Garrantzitsua erpinaren inguruan borobilduta egotea. Eta hau, 16-ra doa. Madre mia. Ui, ez batzen da. Bueno, hori da, parabola.